Gurea merkataritza. Norentzat jarri dugu herri handi bateko merkataritza sartu. Merkataria. Helburua hizkuntza paisaia euskaraz jartzea, jartzen dituzten batez ere oharrak eta erakusleihoetan papelak eta denda barruan jartzen dituzten, bai? Eta gero bezeroei lehen hitza, lehen agurro hori nintzat euskaraz egitea. Gero, prosa notik egiten dugu, hori botere gunetik udal moduan edo pixka bat egon daiteke diru laguntzekin txotuta, agian. Esaten genuen, udal moduan, orokorrean udala hartuta ez euskera saia. Udal horretan egongo balitza merkataritza edo euskera saia edo beste atalen bat lan egiten duen merkatariekin, horiek edetik. Esan duguna da, lehenengo igual diskurtso balandu beharko bandukela gure udaletako beste sail horiek, diru laguntzak edo horrek dendarien elkartea egin hitzarmen horietan hizkuntzaren kudeaketa kontuan hartzen. Euskal botere gunetik. Nun zabaltzeko, ez da? Gure lertu dugu nun zabaltzeko gure diskurso hori, ez da? Dendarien elkarte horretako zuzendaritza batzorden edo zuzendaritza organo horretan. Batzorde bat edo alteren bat, arduraduna gana eta lehenengo horiekin hor zabalduko ganduke diskurso. Gero, nola jarri praktikan, diskurso hori, kontuan hartuta botere gunetik goazela esaten dut. Ez dugu nahi lotu dezaten gehiagit derrigortasun horrekin. Laguntza kasu nahi badituzue, gauza gonela izan behar dira, ez dela derrigorrezkoa, seduzioa landu beharko dute, eta, idea izango litzateke prozesu honetan, gero landuko dugu diskurso horretan, egingo dugu lanketa horretan, nola horretan, igual denok irabaziko dugula. Udalaren eta udalien elkarte horretan, denok irabaziko dugula. Eta hausnarketaren bidetik egingo duke diskurso horren ez litzak izango, aurrela da eta hola inkartegu eta honeatik eta honeatik diskurso bat bai eramango duke, gero asatuko duguna ez da, baina hausnarketa bat planteatuko litzateke ez zuzenean igual gainera euskera gaia bai, baina sanitatea eta zerbitzu hobea eta normalean dendarien elkartean ere egoten dira ez txaude zasko marzial hautia, eta txikiak eta orduan kantitzeko eta duren zerbitzuei goretzeko eta duren bultzatzeko hizkuntzen gestioaren zerbait lan. SEP, plana edo EPN edo esaten dira aukera batzuk amizturtien behin, haien apurtzeko bidea ematen dutela. Duketun batzuk jaren egitugu, baina zuekin jaren egitugu edo ikarri ardura bat eman gaine norak hau egin behartu, baina zuen egin zileko dut nahi du, elkarrekin egin nahi du. Bai, diseinatu eta baita gero gauzatu duan